gauza bera. Teknologia berriak. Vale. Teknologia berriak, mejor resultado. Sakatuko dugu ea zer den. Vale, agenda zabaltzen da, eta hementxe, abenduak 21ean, teknologia berriak agertzen da. Morez, eta hori, azterketak dira. Bai, hortxe daukat azterketa, mes barruan, semana barruan, teknologia berriak, eta dia, ikusten dugu 10-etatik 12-etara dela. Bai? Arte hezkuntza, gauza bera. Hemen, hau itxingo dugu, eta hemen arte hezkuntza. Vale, gauza bera, mejor resultado, arte hezkuntza eta bere didaktika, ikasgai horren azterketaren data, psikologia, lan horretan ere arte hezkuntza hitza agertuko da, eta, hainbat eta hainbat gauza dokumentos PDF, guzti hori. Vale. Hau, Spotlight izeneko hau, ikusten dozuenez oso erraminta potentea da, oso azkarra eta oso erabilgarria barkatu. Vale, orduan. Firefox, agenda bebai, erakutsi dizuet, kontaktuak, telefono zenbakiak, e-mailak, guzti hori. Hauek biak, aikaldiek egutegiak, eta agenda, oso erabilgarriak dira, zen eta telefono bat edo iPhone bat ordenadorean konektatuz gero, telefonoan ditugun kontaktuak ordenadorera pasatuko dira, eta ordenadorean ditugun kontaktuak telefonara pasatuko dira. Orduan, kontaktu horiek inoiz ez galtzeko oso erraminta, berriro ere esango dut, baina oso erabilgarria da. iPhonearen kasuan, USB kable bat bitartez konektatu dezakegu, eta bestela, iPhone bat ez badaukagu, existitzen da erraminta bat iSync izenekoa, ikusten da zuen Spotlight erabili dut, iSync hori bilatzeko, eta honekin Bluetooth bitartez, edo Bluetooth bidez, Bluetooth aktibatu egin barko genuke, Bluetooth bidez edozein telefono, Bluetooth duen edozein telefono biatu genezake, eta sinkronizar hau sakatuz, ontsa ez daukagu telefonorik, sinkronizar hori sakatuz, telefonoan Nokia, Sony Ericsson edozein markako telefono baten dauzkagun kontaktuak eta kalendario edo egutegi guztiak ordenadorera pasatuko irateke, eta ordenadorean ditugunak telefonora. Hori bebai oso erabilgarria da. Eta, bestetik, vista previa daukagu, dokumentoak zabaldu barik, adibidez, Word dokumento bat, abiatuko hau, hemen, beitu, Rubenek bidali didan Word dokumento bat daukagu, vista previa, sakatu, eta zabaldu barik, Word zabaldu barik, ikusi dezakegu dokumentu horrek zer daukan. Vale. Demagun, nahi dugula ofimatika pakete bat, baina ez dugula ordaindu nahi. Windowsen OpenOffice daukagu, eta Macen bebai. OpenOffice. Macentzako bertsioa ere badago. Deskargaola ahora, eta berez, normalean web horriak berez Macentzako bertsioa aukeratzen digute. Konturatzen dalako, edo web horria konturatzen dalako Mac batetik ari garela. Orduan, hemen ja, eman dit, has escogido abrir, tal, Mac OS 10, Intel, install, eta hori izango litzateke, instalatu beharreko artxibo hori. Baina, dena den, niri gustatzen zait, OpenOfficeen oinarrituta dagoen beste ofimatika pakete bat, NeoOffice izenekoa. Doainikoa bebai, eta Macentzako bertsioa bakarrik dago. Hemen bilatu, normalean nik Spotlight bidez bilatzen ditut
programa eta artxibo guztiak, bai, hemetik. No, ikusten dozue, zeo zer bilatzerakoan ez doala hemen sakatzen. Hori, teklatu erabiltzen doalako da. Komando eta espazio teklak sakatuz, Spotlight zabaltzen dut, bai. Bueno, hau da NeOffice, zabaltzerakoan Worden homonimoa edo zabaltzen digu, baina hemen nuevo sakatuz gero, hoja de cálculo, presentación, dibujo edo base de datos daukagu. Bai, nik hau gomendatzen dizuet. Eta gero dena den, Macek dauka ordaintzeko edo beti pirateatu daiteke, baina ordaintzeko ofimatika pakete bat oso ona eta oso potentea, eWork deitzen dana. Bai, eWork 2009, hauek Keynote, PowerPoint bat, Numbers, Excelen homonimoa eta Pages, Worden homonimoa. Nik hau gehien erabiltzen doana zabalduko dugu. Pixkate, aplikazio astuna da eta bideoan grabatzen ari garenez, denbora gehiago behar du zabaltzeko. Bueno, hemen daukago hoja en blanco, horizontal en blanco, carta de supermercado, hainbat curriculum tal, hainbat eta hainbat daukago. Vale, ontsi ez dut zabalduko, baina, zuek jakit. Eta bueno, bestetik, beste programak ez ditut zabalduko, baina salduko dizuet pixkatze beste programak edo zertarako balio duten. Hau iTunes, musika reproduktore bat da, eta iPod edo iPhone baten sartu nahi dugun musika guztiak kudeatzeko programa da bai. Orduan, hau zabaldu, hemen agertzen diren, hemen daukagu, horrentxe estan txuten soinua kenduta nuelako, hemen daukagu musika jartzeko eta iPhone edo iPod bat entxufatuz gero, musika iPodera sartzeko bidea hau izango litzateke. Gero, iPhoto, hau musika kudeatzeko programa den bezalase, iPhoto argazkiak kudeatzeko programa da. iMovie, bideoak editatzeko programa, Time Machine, seguritate kopiak egitekoa, kanpoko diskogor bat USB bidez entxufatzen baldin badugu, hemen aukera daukagu, ordenadorean dauzkagun artxibo guztiak, artxibo guztien kopia bat egiteko. Garaje band edo garage band, abestiak edo grabatzeko, daukagu bateria grabatzeko aukera, gitarra grabatzeko aukera, eta gero dana nahaztuteko, eta hori, musika estudio txiki bat izan daiteke. Gero, Messengerra, hau Microsoft enpresak Macentzako induen bertsioa, Spaces, hau ez dakit ikusten duzuen, baina hainbat eta hainbat 3 edo 4 eskritorio dauzkagu, baten ez dakit ikusiko, sin más. Hemen adibidez, eskritorio baten programa bat saltzen badin badugu, adibidez, lanean ari garela eskritorio baten honetan Word eta Excel zabalik dauzkagu, eta bestean atxeden aldietarako edo internet nabigatzailea zabalik dugu, eta espazioa edo hobeto erabiltzeko aukera bat da. Eta, azkenik, preferencias del sistema, panel de control bezalakoa da. Hemen dauzkagu apariencia, doc, eskritorio, hainbat eta hainbat gauza. Eta, Mac sisteman hasteko, usteot nahiko daukazuela, eta animatzen zaituztet Mac bat erosten edo behintzat Mac bat probatzen. Askoz ere ordenadore eta sistema potenteagoa dalako, eta askoz be egonkorra, oso egonkorra da, hemen ez dugu pantalla urdinik ikusiko, nahiko honekin.